Gauza zarrak eta garai baten ezautu ginuztenak, nahi nuke gure ondorengoeke ezautzea. Mundue ez talako izan gaurkoa bezalakoa. Eta aurtengoa berriz, bati bai da iturriari aipamen bat eitea. Ata honen iturri asko dau. Ata honen kanileko ure jarri izan 1986 ingurun nola. Baina bitarten, baserritako jendeek ingurun zon iturri hon bat, eta handik gure ekarrita baliatzen ziren uru horrezat. Nahi izan da, hemen 8 iturritako ure daude, eta nahi izan da, jendei adierazi, iturri hori garai baten zuen importantzie, eta bizkaian nolabait azaldu eskerrona beraiek egindako zerbitzuagatik, ez? Beste bi antzeslan txiki, bat Don Juan Arin Dorrontzoro izan zen hemen San Martinen koajutore ontzana eta gero bikario, izan zen atauni buruz azterketaik gehiena intzona. Orduan, aurten horri omenezko urtea egea ospatzen. Be espezialidadea zen konfesionarioa. Konfesionarion juten ginen gu konfesatzea eta egiten zion ezaitu bezala, ez lotsatzeko. Eta bai esaten zion, bai, eta gero ematen zion behinkazioa eta aire. Enkanbio beste bat zan, bizka bat tiraska itzen zana, hau eta bestea eta inaldezutatak eta horrean agende gutxi juten zan. Baina honek oso filosofia hona zeuken, zeak egiten zion ezaitu eta gero dana barka hau eta kitxo. Hemen gu gazte ginela, suelton bakarri dantza itea zion. Agarra hon ez zuen usten. Baina jende aia hasi zan, nahi suelton jo agarra hon egiten. Da orduan, bikarioa eta alkatea eta alkartu ziren, eta gozile jarri zuen, hor suelton jo eta agarra hon zeiltzen horiek separa ziten da. Eta pizka bat horren aipamena ingo dute. Hemen ataunen nola dan ibar bat oso estue, hemen, por ejemplo, leku batetik bestea juteko, zizak einez bide asko behar izten zen. Eta inventoria eta zuten. Zuzenen kable bidez, gaina etxeko ganbara, leku askotan ia sartzekoa. Eta horren oroimenez, hor jarri dute kable bat, gertukoa da, hor botatzen uste sortak, jendek ikusi ezan, nola garai baten egiten zen. Hemen ataunen, hemen bertako neska bat egin zuen ikasketa bat horri buruz, eta ata honen azaldu zizaion 200 bat kable. Eta gaur ez dakitote dauden 2 edo 3. Jendeak kentzen juntzan ez ere biltzeana. Zati ata hon garai baten zan ziaro herri nekazaritzakoa eta abeltzaintzakoa, baina gaur esan genezake dela ziaro industriala. Hemengo jende guztiek kanpo ateratzen da fabrika eta serviziota. Komeni da, gue jatorri ere ezautzea, zati esan doidan bezala, gue jatorri eta iragana ezautzez palin badeu, gue herriak ez do demora luzen iraungo, ez? Orduan, hoi da, bati bait, belaunaldi berriri erakutsi, hau betik ez dala hola izan, hau honea iristeko, beste pauso asko izan dila eman ditunak gizarte, eta gue herrin eman dienak, ez? Hoi adieraztea da, bizka bat honen helburua.